Por cierto, bazen hemen lehen marka bat edo, ze pasatu zaizu? Galtzen ez dakina zenin erdi borrokatara ditzen da, eta, bueno. Nik egin dizut? Ez, nik egin dizut? Nahi gabe. Barkatu, ni nahita eginda, zenuke marka hori izango, hortan Ze guain hasiko gara hostiaka eta leheniztiko gauza daka hori duzu. Tranquil. Barkatu. Beste nire, barkatu eskatu, esan diat. Eta nahi gabe izan du da orduan. Nahita egin izan banu, nioke barkamenik eskatuko eta seguru nago gauzak elirakela hola amaituko. Bueno, barkamenak eta horartuta. Zebenetan, iruditze zait, irabazi egin zuten, irabazi egin dute erabat, baina lotzagarri izan da nola jarri dira hor borobilean, ez zikuten usten sartzen, azkenean indarrean sartu behar ginen. Hortatik. Teknika bada. Baita plakatzen alegintza eta gaina lotzagarri gehatzea, Migueliz, mesedez. Mano, aipatu duzu Ni geratu naiz lotzagarri, hanka sartu dut adalako. Baina, ze pasatu da? Zer ez duzu ulertu? Badakizu zer dan gertatu zaidana. Ez dudala lortu erekitzea, pentsatu dut etzela hori giltza, eta ziztu bizien beste aldera joan. Baina ikusi dituzu bestiak onat? Ez. Gurutzatu zarete? Ba, nik ez ditut ikusi, ni ondoan Mikel ikusi dut hemen, eta pentsatzen un beste alderan zijoala. Burua sartu, eta ara iritsi arte, eta atea iritsi arte ez diat ikusi erekita zegoela. Ez talde osoa zegoen, talde osoa zerkatu duzu. A ber, ez dizkiat ikusi, bestela buelta emango nuke, Julian. Eta hauek gero juka hasi dira. Bai, baina tapoiak neraman. Bi belarriak zulatuak ditu dalako. Idurre, tapoiak ez duela entzuten, eta beraz zenbat demora galdu duen hasieran. Bueno, hori gertatu da. Hori ikusi dugu dena, deitu diogu, bera pentsatzen zu horko atea jun bartzula, argita garbi, baina bueno, ni baloratzen dut. Gero ja barrenean sartu garenean, kriston blokea topatu egula. Baina baloratu behar dena da, zueteko bat etxera dijoala gaur. Bueno, hoi... Eta bere erruz, ez duelako ondo ulertu, ez duelako ondo entzun, ez duelako ondo egin. Eta nire errua da, eta barkamena eskatu du. Osea, berai edo da arriskoan zu ez, orduan, idurre, agien horregatik bazo azke... Osai, izar, agien bazo etxera, eta... Ez? Bere erruagatik. Bueno, baina ekipo bat gara, zonerako eta txarrerako. Nik ikusten badut aderata Mikel, berak pentsatuta zien, alrebez gaundela, pues berak zaitu du iraiten, osea, berera zaitu du. Bai, orduan, claro, berak ikusi du Mikel, baina ez ditu ikusi bestek, orduan zein du, berak ustezuna, beste atera joa. Bueno, urrengoan hobeto bitu beharko du, ze, bueno, gizu ondorio zen izango den. Bueno, eta zuen kasuan Mikel, orduan ja pozik, berriz ere garaipena, taldea ondo ikusi duzu, ez dakit berriak, Migueliz, eskerrak Migueliz hortzak berriak jarri dituzula eta etzenura parte hartu nahi, eta... Beste eskinekin hartzen zuen. Beste eskinekin, pentsatu horre botadi horkoska. Mucho lirili. Eta bastante laurela gaurren, ez da? Orduan, gustora. Orduan, Migueliz ongi ikusi duzu, eta berria zer moz? Aitzangi, gainera nahitzen zaio esperientzia dula eta bista gauzak jokutako da bai. Mira, gaitiko txalo zaparra da, Jonas! Txapeldunak, garailea, punto bat, guztira bi, beraz, hemen txadukazue, hemengo armarria, aprobetxau eta disfrutau, venga! Orduan, Imanol, kanpo nutzi, baina bera gartu du. Orduan, armarria txadukazute, puntua ere, jaka hori apultzikoan, eta orain saria. Autokarabana, eta hau, orduan, lehen da biziko, zen, Mikel, uste dut pozik jarriko zarela. Mira zer dagoen hor zure guztoko zio zer. Patata, tipula, arraultzak eta bihar den bezalako patata tortilla bat ditiko. Eta gainera trago bat. Eta gainera guri eginiko purtadaren ondoren arraia ere badute. Eta, hoi da, eta beraiek utzitako arraina. Eskerrik asko. Bega, Mieliz, hementxe bukatu da zure esperientzia motza, baina bueno, gaur honetan erakutsi zuzeo zer. Bai, gokin gatunet gaina, Gokin gatuko zarela. Baina, bueno, jaketa ondo haitu zen, eta irabazitu zuen, mira, beraiekin bazkaltzeko aukera izango zuen. Bazkaria edo, berunda faria edo, aprobetxa hemen ordu batzok edo, eta eroia espertu zarenien edo, hartu motxila eta etxaldera, bale? Ordo, bueno, placer bat izan du da, benetan, ondo segi. Eta Mikel, bukatzeko, orde dagoen guztietatik hartu zati bat. Bat, nahi duzuna, baino bat. Hartu, gibela, hartu? Gibela edo dirikak edo mingaina edo... Gibela. Horrekin? Hola, zati bat, Hoi da. Hola, xe. Hartu forneta eta, ez da, nikoa. Venga, bueno, agur, Urrengo probarte. Arraia, tortilla, patata, Bueno, eta bilauak, laizter ikusiko elkar, hasi pentsatzen, ze badakizue zer dagoen jokoan. Ados? Venga, baina.